Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 2008 auto berriarekin. Iritsi dira 2017ko San Juanak. Plaza Zarra dagoeneko lepo dago feste hasiera emateko. Eta hasiera hori emateko ardura urtengoan udaberri dantza taldearena izango da. Aurten 60 urte bete bai dituzte. Garren urtea izan da aurten edo izaten ari da udaberri dantza taldearena, batez ere beraiek daukaten erlazioa San Juanekin, San Juan egunarekin eta ba, aproposa iruditu zitzaigun eta ba, horregatik. Gaur hasten gea txupinazoarekin, gauean ere dago hola aipatzekoa ba, 60. Urte aurren udaberri saio berezi hori. Biharko kuadrilla eguna, orduan gazteentzat ikusten da, atxalden ere umentzako ere zirkuz dago Alondigan, gauen ere badago dantza talde, bai López Mendizabalen, ba, hain gazteak ez direnentzat, eta plaza berrian gazteentzako, urrengo igandean 25 ere umentzako ere Zumardin egiten dan musika parkean, osea azkenean denentzat izango da festa. Alde batetik jai bilerak egiten ditugu batzuk gutengea, baino beste eragile batzuk badaude beren aldetikan egiten dituzten beren bilerak, bere gauzak antolatzeko, ba bueno, jende asko parte hartzen dulako, bai. Ondo pasa, pasa gabe eta gozatzeko egun hauetaz. Hore handia de bai gutzako, ba, Tolosa bezalako herri baten San Juanetan ba, txupinazo botatza, baina gutzako oso garrantzitsu dian festak dia dantzari aldetik, ba, protagonismo bereziakin bizitza dulako, talde hortatik ba, hore handia bai. Oso guztu hartu genuen, talde bezala, ba, bueno, pixka xantik esan, una hore handia da, eta oso pozio gode. Ba, urten, bueno, betiko azgain, hau da, San Juan bezperako emanaldia sua eta suaren ondorengoa, eta gero San Juan eguneko portantza azkain, ba, gaur, gauen 10:30 eskainiko dugu 60. Urte urrena dela eta emanaldi berezi bat, ba, pixkat garai baten, bueno, lehenago itezan kontzertu handi horiek ba, berreskuratzea da edo gogoan izen aduna eta ingo duguna parte hartuko dute bertan ba, Tolosako musika bandak eta erraldoien konpartsak. Orduan ba, zerbait potentea eta a ber. Ba, irudi gabe, ondo pasatzen deula. Ba, gaur lan pixka egitea tokatzen zaigu, gustoa gaude lanen, ba, bueno, gero bueno, erantzukizun pixka de sentitzea, baina bihar kuadrilla eguna da, eta Tolosa guzti bezala ateako gea ba, gure kuadrilekin, eta ondo pasako deu. Osa, bai, lan pixka bai, baina beti ere pozik, oso pozik. Festatan ondo pasatzeko, barren daukaten alaitasun guztia, dantza, musika dena, eta festa gozamen osoz gozatzeko.
Tarte auto losa motorrek babestu du Peugeot 2008 auto berriarekin.